ihesa eragiten duen virusa transmititzeko bideak oso ezagunak dira eta beraz erraza izaten da babestea. Hala ere, azken urteotan gora egin du kutsatuen kopuruak. Aste honetako programan sare elkarteko kidekin mintzatuko gara gibari eta ihesari buruz. Ihes hitza hartutako inmunoeskasiaren sindromearen hitzen hasierei dagokie. Ihesa gibak eragindako infekzioaren egoera urreratu bat da, immunitate sistemaren suntsidura progresiboa eragiten duena. Ez dago gib infekzioaren sintoma espezifikorik. Pertsona bat kutsatua dagoela ala ez jakiteko erabakarra gib proba espezifikoa egitea da. Bueno, lehenik eta behin uste dut oso garrantzitsua dela giba eta ihesaren artean ezberdintzea. Gibak, giza immunodefizientziaren virusak, antigorputzei kalte egiten die, eta horregatik oso garrantzitsua da garaiz detektatzea. Ze horrela ez da virusa garatuko eta ez da ihesa agertuko. Nola transmititu daiteke giba? Badaude bost modu, odolaren bidez, semenaren bidez, gero vagina jarioaren bidez, eta ama esnearen bidez, eta gero, bosgarrena izango litzateke semen aurreko likidoaren bidez. Azken urteotan kutsatuen kopuruak gora egin du. 2016 urtean Osasun Publikoaren Institutuaren arabera Nafarroan 35 pertsonek jaso zuten gibaren diagnostikoa. Datu latza kontutan hartuz infekzio honi aurre hartzeko moduak badirela. Sexua gizonezkoekin duten gizonezkoen transmisioa nagusia jarraitzen du izaten, baina hala ere edonor kutsaliteke. Gaur egun batez ere gazteen artean sexu harremanetan ez dituzte prebentziorako baliabideak erabiltzen eta bueno, gorakada garrantzitsua egon da azken bost urteetan, batez ere 15 eta 45 urteko gizon eta emakumeetan. Prebentzioak garrantzi handia du, ze lehen esan dudan bezala, giba garaiz detektatzen baldin badugu ez da virusa garatuko, eta orduan saihestuko dugu ihesa agertzea. Nola egin dezakegu? Bueno, guk saren egiten dugu froga azkarra, antigorputzak detektatzen dituen froga bat da, eta 20-30 minututan erantzuna badu. Listu ateratze batekin nahikoa izango litzateke. Bai, ba, nik uste dut informazio falta handia dagoela, orokorrean biztanlerian, batez ere gazteen artean, eta informazio falta horrengatik, diskriminazioaren beldurra edo agertzen da, eta orduan askok esaten dute, nik ez dut uste hori izango dudanik. Nik uste dut arreta jaitsi dela, ze gizartean ez delako ni buruz hitz egiten, eta ez daude programa asko zoritxarrez, eta horregatik sarek egiten duen lana oso garrantzitsua da. Kutsatzen diren pertsonen perfila, bueno, lehenik eta behin argitu nahi dugu edozein kutsatu daitekeela, ez badu bere burua zaintzen, baina azken urteen perfila izan da batez ere gizon homosexual eta bisexualak, eta 15 eta 45 urteko pertsonak izan dira batez ere. Sare gobernuz kanpoko elkarte bat da, gibak edo ihesak zuzenean naiz zeharka ukituriko lagunek osatua. Giba duten pertsonei, beren familia eta lagunei laguntza eskaintzen diete, eta gizartean gibaren eta ihesaren inguruko informazio kanpainak burutzen dituzte, infekzio horren inguruko ezagutzak areagotzeko. Guk batez ere, bueno, aurrera eramaten dira programa asko, baina programarik nabarmenenak dira laguntza emozionala, giba eta ihesa duten pertsonei zuzendua dago, bai eta bere familiei, lagunei, bere inguruko pertsonentzako laguntza emozionala eskaintzen dugu, bai laguntza zehatzak edo jarraipen individualak, taldekako laguntza egiten da ere. Gero ere beste lan importantea hori prebentzioarena da. Badugu SIDA Info programa, dela 24 orduko telefono zerbitzua, eta bertan egiten duguna da gibari buruzko informazioa eman, zalantzak argitu, gero froga azkarra egiteko ere deitzen dute asko,
Gero prebentziorako kanpainak egiten ditugu. Azken urteetan agian kanpainarik ezagunena, egin dugun kanpainarik ezagunena Salde Dudas da eta telefono mugikorrerako aplikazio bat da. Bertan informazio guztia azaltzen da eta hori oso era errazean ba informatu daiteken edonor. Bueno, bestetik sexualitateko eta gibaren prebentziorako tailerrak egiten ditugu prebentzioaren programaren barnean. Egiten dugu beste lan bat da lan munduan sartzeko formakuntza tailerrak, aholkularitza eta bar. Eta azkenik beste saren dagoen programa nabarmena da espetxean egiten duguna. Siringen trukaketako programa da eta bertan sexualitateko eta gibari buruzko informazioa eta formakuntza tailerrak ematen dira eta bestetik laguntza emozionala ere eskaintzen da. Gero presoak, espetxeko presoak kalera ateratzen direnean ere badugu ba hori hemen eskaintzen diogu laguntza emozionala, lan munduan sartzeko aholkularitza. Laguntza emozionalari buruz hitz egiten dugunean guk lan egiten dugu laguntza harremanaren bidez, pertsona hori entzuten diogu, berarekin sentitzen dugu, konprenditzen dugu nola sentitzen den bera. Gauza da harrera bat somatu behar duela eta maitatua sentitu behar dela, ze agian ba hemendik kanpo ez du behar duen laguntza hori asetzen eta diskriminazio faltagatik ere askotan ez dute esaten, ze gizartean oraindik ez da asko hitz egiten gaiari buruz. Orduan ba guk eskaintzen dugu esparru bat non laguntza konfidentzialtasuna eta elkartasuna nabarmenak diren. Abenduaren batean ospatzen da IESaren aurkako nazioarteko eguna. Aurtengo ospakizunetan gure osasuna gure eskubideak lelopean egin dituzte euren aldarrikapenak. Guk aurten erabili dugun leloa da gure osasuna gure eskubideak eta aldarrikatzen duguna batez ere da aniztasuna, ekitatea, bakoitzak sexualitatea nahi duen bezala bizi ahal izatea beti ere bere burua zainduz. Eta beno, batez ere gure borroka da estigmari aurre egitea.